Bermeok, Bermeo hiriko 40. ikurrina Bermeo Tuna World Capital estropada hartuko du larunbata honetan. Eta ganera, gehitxu bitxagu, 40. edizio honetan be, estropadie zelan edo alan, herriko jaizen inguruen antolatuten dela. Naiz eta jaizek 16 amaitzu, iraien 16 amaitzu, bueno, 17 beste jaiegun bet okingo dugu, eta ganera itxaroten dugu, jente asko etorti kanpotik beraz, bueno, urteroko moduen, herri guztizek, bezuek zabalik hartuko dugu, datozen arraunsale guztizek. Eta ganera, kontuten okin bidu, ligi ondino jokuen dauela, beraz, Bermioko estropadie oso garrantzitsue izan lehitzeke ligeko irabazle edo irabazletasun hori nok mantenduko dauen erabakitzeko, beraz, tentsio hori be eukiko dugu. Orduen, labur bilduz, arraunsale guztize gonbidatute zauzie zapatu honetan Bermiora etorten, kirol honetaz gozatuten, geure herrietaz gozatuten, eta esaten da moduen onenak irabazi deizela. Jardunaldia Euskotren Ligako playoffekin hasiko da 6 gutxiagoetan, ondoren 6:10 Euskolabel Ligako playoffaren txanda izango da. 7:10 gutxiagoak aldera, Euskolabel Ligako lehen txanda ospatuko da eta 7:10 aurrera bigarrena. Ikusleen Fan Zone Bermeoko portuan jarriko da urtero bezala eta gogorarazten da ibilgailuak irailaren 17ko goizeko 8:00 aurrera ezingo direla hartzako biribilgunetik aurrera pasa. Eta gogoratu bidu, portuen estropadie egotiek, afekzinu epe bai okingo dauzela. Beraz, kasu honetan, goizeko 8:00 aurrera, hartzako rotondatik aurrera trafikue itxitxe egongo da, portu gune guztize trafikora itxitxe egongo da, eta bakarri sartu halko die, taldietakuek, antolakuntzakuek, eta azpiegitura edo infrastrukture guztizek organize behar daudiena, beraz, kontuten okitzeko datu eta